Albizu, partido número 4. Contra Zabaleta. Bai, Albizu, un kontra ez, atzelari baten kontra, bueno, a ber, gaur elekzio egunean pixkate entrenamendu txiki egiten dugun, eta bueno, a ber, bintzate maia polita posible dudan emate, ez? Bueno, ez da egit, ez, nik uste dute partio oso zaila izango duela, ez, berak izan du aste batzuk eta preparatzeko, ni gandean jokatu nuen finala, gero astelenean tokatu zitzaian zu mailan ere jokatzea eta bueno, oso denbora gutxi, ez, prestatzeko, baina bueno, gaur ber pixkat egiten dugun saio txiki bat eta ber alik eta hoekin jokatzen dugun ostiralean ber. Zozketa da, ez? Esan ba, bueno, da nahiko gaztea tokatu zait, fuertea eta bueno, hiru pelotarik oso peligroso die buruzburu. Ordu ba, bueno, aurreneko partio gaina beti zai izate omen da eta bueno, kostago zai, ez, aurreneko partio irabaztea, baina bueno, saiatuko da. Hortako txe aiga preparatzen da, aber ba, buruzburu gaita dugu. Horita ondinen nik uste hoina zala, ez, txapeldun nebea da, lehen urten demostratu zuen, ez, buruzburu zema jokatzen duen, eta bueno, argi dago, ez, txapeldun nebea izani, ba, beha izan behar du da, favorito.